arratzalde ontxorien ze modu zeuze, hemen apurtxo bat, hotzakin edo, sabiz? Bueno, zuman gamotzen, zabizuk ez dago zu hotzik. Baina... Fresko, Patricia, fresko. Fresko. Eta horretako honena gaurko menua. Claro, horregatxik gaur ekarri txugu bi sopa desberdin. Nik tipulana, zigorrak ez dakit ontxe gure dauen esati edo... Moskor sopa. Moskor sopa? Bai, aukera bada. Moskorra, moskorrana? Izena polita da, eta egia da deitzen diotela. Batzuk, oin, esango dute, bai, berakaz sopa, baratxuri sopa. Bueno, baita, esateko modu bada Moskor sopa, eta izen, bueno, polita da, egia esan, ez da itxusia, eta dalko bere zentzuna, Ez dakit izango da Moskorrana edo bixamunana. Baina, bueno, bixak izango die gorputza berotzeko, eta arimabe berotzeko. Nik ekarri gotena da, tipula sopa bat, tipula sopa frantxesa. Zu Frantzian ibilizarren etapa horretan da, igual, kosino. Oso klasikoa da. Nik guztut, txorieneko lehenengo urtean eroin genuela hau ere, bai. A ber, errezeta mundu guztiak ezautzen du. Nik guztut, Frantziara joan izan baretero holan, atatzen duzioten holan ogiare... Eta arrautza... Hori bertzi hori ezagutu nahi nuke, eta Patri, benetan arrautza dauzkadala hor, eta oraindik igual hobetuko duela. Nik kontakotzu, derrezeta tradizionala, da gero kontakotzu dugu zuei bebai arrautzan kontuen. Lehen da bizi, oiasko saldatxo bat eingo, oiasko izterrekin, tipula juliena edera moztuko da gurinakin kosinauko sartagin baten, azukrapur batekin edo gatzbapur batekin bebai. 30 minutuz karamelizatu arte. Gero, irina gehitxuko eta kosinauko utxigortu arte, salda gehitxuko, ardua, brandia, nahastu, eta egosiko 20-40 minutu artean. Gero, sopa zerbitzatakoan ingo ogixerra baten jarri gazta, estali eta 5 minutu labian 180 gradutara. Eta gero, arrautzan kontua da, etorri garenean, gure zuzendari maiteak, esan digu, berak arrautzakin jaten dagoela, berak probau izan dauela sopa hori, eta gazta tostadan gainean arrautzat botatzen dut zela. Nik egisa esan ez dutela ikusi, Nik ez da, egia esan txarra ez, seguro kombinazio hori ondo egon behar dara, nik hor, bai jarriko nik arratzat hori, uretatik pasatu, galdarreztatu horrela, eta, bueno, nasketa gazta hogi arrautza ondo dago, tipula soparekin, nik uste dut ondo geratuko, zala, ez dakit, egia esan, nik ez dut ikusi, nik beti izan klasiko handia hori da, hori, sopa tipulakin indakoa, da ero, ogia sartu gainean, eta gazta eta labean nolan gratinatura. Beste berzino bat azkenean. Bai, baina, bueno. Nik ez duana sinisten Patricia Viteli, da, baratxui sopat, tipula sopataz hitz egiten hasi gara. Hor badao mito bat, Luis Amasei Garrenak, erregeak, esaten da Frantzian, berak asmatu omen zuela sopa hau, eizan ibiltzetik iritsi zala gaztelura ez dakiz zer, eizan egun batzu pasatzetik, eta gazteluan aurkitu zuela bakarrik, kipula, ogia, ura eta txampaina. Frigorifiko hona zeukan, Bai, eta berak asmatu zuela hau. Zuke imaginatzen duzu errege bat, zukaldera sartzen eta ikusten, ea zer dagoen gaur hemen prestatzeko, eta berak asmatu zuela hau. Imaginatzot, kosinero bat edo, sukaldari bat izango zauela hortik aldamenien, eta gero igual, berak egingo zauela, baina kosineroak izango zauela. Nik asmatu baina etzan ekin. Lehen gota bain, esan sartu sukaldian, seguru, esala sartuko inoiz. Berak esan, errege baten etxean ero gazteluan beti janari gehiago gongo zan, seguru bete eta gongo zala. Eta hau, bueno, gero antza, hau mito besterik ez da, zepadao Lebiandiek liburua, 14. mendekoa errezeta liburua, eta hor ja agertzen omen da sopa bat non oinarri hasieran kipulak, ogia, ura eta hori. Orduan... Osa, errege honek... Baina bi mende lehen hau. Bueno, orduan zera itzaki. Horrek, liburua irakurriko zaren da, nik asmatu dut, baina ari eso izango zen. Moldatu ingo zuen, ero auskaloz ingo zuen, baina, bueno, errezeta hau existitzen zen, beti errizu umearen errezeta bat, zekusten dituzu osagaia zeintzu diren, ez? Oinarrian lehen, kipula, ogia eta gurina besterik esan izaten, gurina beti izan behar du, baina hor, nola da, Lesjaiez auzoan, 19. mendean gazta bota zioten gainean, eta horrenbesteko arrakasta izan zuen, hortik aurrera gaztarekin zerbitzatzen da, eta leku batzuetan gratine Lesjaiez deitzen omen da baita. Holan deitzen omen diote. Baina berez, errezeta tradizionala, errezeta dagokionez, kontaukot bi gauzez, errezeta hau oso sinplia da eta bi gauza dauzka. Hemen txenabil, oiasko izterrak uretan jarri ditut, olako oiasko salda, askar bat edo eitzeko, gero bebai oiaskoa
hau ez da errezeta tradizional ez, baina oiaskoan eragisa bai desegin zeike, eta botan, sopai bota, igual proteina apurtxo bat gehiago izate guko inguan, klasikotzat hartuko, baina beste berzino bat egin zeike. Eta gero hemen nau, gurina urtzen, aldozue bai, olixuakin egin, baina bakizue gurina asko erabiltzen dela Frantziako sukaldarizan, berez nik gurinakin nabilitzen, eta besterik be, hasiko naz, tipula pila bat, nik hemen jarri ditut, bat birulau bost tipula, holan kilo erdi, da joango naz, Juliana eran mosten, eta hau, gutxinaka karamelizatzen. Bai, oso. Hori, eta hori, eta errezta tradizionala berez, errege honek egin zauen txampainakin. Ez, txampaina zeukara, txampaina erateko izako zan. Ez zalai botateko, ez? Bai, zera, txampaina botako zian. Ez. Hoi, nieko harriako bat dauka, txampainan dieta egiten omen du, berak. Bai? Bai, argaltzeko. Bai, eta alikatzen da txampainak emakaret, bai, errauta duk. Batzuk etxen dago, ez? Orburuan, alkatxo fandieta. Bueno, errezeta honen inguruan, hor badago, sukaldari bat horre Frantzian, hande programa, handago honek, sukalde programa honek txapelketa diena beraien artean, Masterchef eroantzekoa badukate, eta hor buru da honera olako bat dago, Filipe Etxebest. Filipe Etxebesten aitea euskalduna zan, bera gero Frantziera joan ziren, eta bera jaiotzez da Parisen gainekoa, Frantziako iparraldekoa, eta honek sukaldaria da berak, hau berez Rubi jokalari moduan izen ezaguna, Rubi gero sukaldaritza ikasi zuen, eta bere jatetxeak, eta Michelin izarrakin eta ibilitakoa, gero egin zuen programa bat hau nola da, juten dela jatetxe bat gaizki dabil, eta jatetxe hori laguntzera konpontzera. Gero oin, hotelen inguruko beste programa batean ere bada. Berez, Frantziako telebista izarra eta euskaldun jatorrizkoa daukana. Arek, badauka nik bideo bat ikusita daukat, gomendioak ematen ditu errezeta nola egin, ez? Beitu. Eta bera botatzen du, ondo gabiz momentuz. Eta kilore olio pixka botatzen dio, zeberak esaten du, horrek denbora luzean ibili bar denez gurina igual pixka terretzera junan dela. Zuri ingotzu kasu, etxe bestei, ingotza dukazu, eta botakotzat, ekilore olio apurtxo bat. Listo, fenomeno. Gero, esaten du. Eta zein da arrazoia? Gurina erreiten dalako denbora luzean eukiten badugu erregosten zerbait, temperatura ez du horren beste aguantatzen, orduan aukeran txorrotatxo batek ekilore olioana, ze oliba olioa beraiei fuertegia iruditzen zaie, eta nahi dute gurinen zaporea mantentzea. Baitu. Gero, beste bat, saldarik ez badaukazu urarekin busti. Ez da erotzekoa, karo, zaporea galduko du gutxi izango du, baina saldarik ez badaukazu urarekin busti. Baina, berez, errezeta potentia da, gaur makiatzen nabien eta olatze galdetu usta, kosine bizu gaur. Eta esatza, zigorrek berakatza sopa, eta nikingo tipula sopa. Eta esatza, hori oso nada, holan tripako mina dauko sunien da, esatzat. Nik uste, konfunditzen zabizela igual, berakatz sopakin zaizkenean, tipula sopak, hauka hori ez, gurina, gasta, ogisa, igual ez da, gauzarik gomendagarri xena. Harina ez da. Baina, ederra. Bai. Eta hori, olibas olioa ez dutela erabiltzen, baina berezia. Baina lehen aipatu dizu, Patri. Ogia, egiten duena da, xerrata mozten du. Bai. Eta aurrena, oliba olio txorrota botatzen ogi xerrai, eta labean gorritu egiten du pixkalta ogia. Gero gainean jarriko duena pixka tostatu egiten du, gorritu egiten du oli hori, ogi hori, gero ateratzen du, eta hori ja sopa egin da duenean, ogi gainean jarri, sopa gainean jarri ogiak, txigortuta, gazta jarri, eta txigortzen du. Baina bestela guk ingo du, ardo txuria botatzen dio, kipulak ondo erregosten ditu, eta, tipua badukar rubilari txura, bera, sudurra gaina duko lan pixkatulan, norbaitek olako meleen baten emango zion ukondokoa gero zerbait. Horrek, euskaldun jatorri xadirazten dabe. Nire Aitzitzak Jesusek esaten zauen, ez dakite ondo egongo dan esan da, edo egisi izango dan, baina nire Aitzitzak Jesusek, elgoi barrekoak esaten zauen, mucha nariz y poco culo, basko seguro. Nik ez dakiz, mucha nariz bai, baina mucho culo be bai, bera ez dakit. Zuk zeran zabiz, ipurdi faltan? Ni sudurra txikixadanaz. Perdia, sudur faltan bai, sudurra txatuan, ni hor, bai, pekatxua. Ni ala ere, esan, ni mezklanaz, Nik ama burgozkoa da, eta izu. Baina etorri zan, euskeraz ikasi zuen. Bai, joe. Eta gure etxean euskera.
Bueno, kipula, gaurko osagai nagusia, kipula... Euskalduna izaten zara gaur egun, Bilbokua esaten da esari, ez? Bilbokua jaiotzen dela gure da bentokixan. Eta nire aitzitxabe Fernando, Valladolid zen jaio zen, 13 urtekin etorri zen arrastera, eta itxendotzu, bere euskera apurrian, baina itxendotzu, da berak bere burua euskalduntzat hartzen dau. Berik, galdetzen motzazu, berak ez dutzu esango bera Valladolizekoa dela, berak beti izaten dau bera euskalduna dela. Eta batzutan Valladolidera faningo da. Hori da. Fan. Arrasaten ez da moduan, Juan ez, fan. Bueno, Patri, ja ikusten duzu, ja negarran kontuakin hasi behar nintzen kipulakin. Hasi nazontxe, ez pentsau. Ekarri binauen, apurtxo bat, ekarri binauen honek eguzkitzeko betaurrekoak. Baina bakizue tipulak daukara hori toksina bat, toksina ez... Bueno, sufrea dauka, sufre pixka dauka, eta hor mozten dugunean, labanarekin, hor olako partikula txiki batzuk ateratzen dira, gure begietako likidoakin nazten danean azido sulfuriko bihurtzen da hori, eta gure burmuiak ez mintzeko egiten duena da, negar gehiago sortzen du, orduan garbitu egiten ditu begiak, eta, bueno, horregati da bakarrik, ez da, baina ez pentsa, azido sulfuriko eta horan entzun da jendea izango, toksikoa da, tipula ez. Gure gorputza oso askarra da, eta orduan negarra sortzen du, begia garbitzeko bagarri malkoa sortzen du gehiago, garbitzen da, eta hori, eta trukoak hemen aipatu izan ditu behin baino gehiagotan, bueno, izostu pixkat lehena oin aldozu. Izostu, baina gero hori... Ez, izostu baina minutu batzuk lehenago, moztu behar duzunean, orduan, likido hori hor dagoena kipula gero daukana, hor geratzen da eta mostean ez dizu egiten. Nik truko on bakarra da, labana oso zorrotza izatea. Horrek eragina dauka? Bai, ze gutxi hau, ez du... Hainbeste apurtzen edo. Ez duzu apurtzen hainbeste, eta zorrotza badao, eta ondo mosten baduzu, ez du horren beste gas hori ero botatzen. Nik hori, bueno... Eta ero beste bada, jente ikusten duzu Patrik kipula zuritzen, parkatu? Holaxe, distantziak. Ez. Holan. Jarri holan. Bai, holaxe. Distantzira, jarri. Ze gomendatzen duzu, holan mostia. Bai, bueno, gero eta urruti hau, Denisek negar gutxia egingo du. Zure bikotea horrelakoa dela, claro, bere begiak eta kipulan artean, zenbat, metro terdi gutxienez badao. Zu eta nik... Egongo da, gu urbilau gauz. Lurretik urbilau da, tipulatik urbilau gauz. Bai, estabilidade gehiago. Baina egia da, horre jendeak ikusten dituz asko zuritzen kipula, eta hemen ari dira kipula zuritzen. Jarri, lusatu eskua. Betaurrekoak aukitzen badituzu, ez batzuk itzen dago ez, buseatzeko betaurrekoak, jarri. Ikusi jendie tantakak, betaurrekoetan. Bai. Nik ikusi dut jendea betaurrekoa dauzkana. Eta igual, ingozotzula protekzioa apurtxo bat. Ez dut... Baina hori betaurrekoan, hori da joiten dira betaurrekoan da begirezti joaten. Osa, ikusten diolako tantarka txiki bat. Tantakak betaurrekoan kanpotik. Kanpotik kipulana botatakoak. Bai, ikusi jendea, nik hori ikusi dut. Ostras. Joan, betaurreko dunako lan zaten. Bere esperientzia hauka eta... Nik egisa da, nik betaurrekoa dauzkat, ez dut oso ondo ikusten miopienaz, baina ez ditzu sekula erabatzen. Bakarri zinera joateko. Zu ondo zabiz biztan? Biztaz? Nik egin daukat, kipula moduan, ez da izo, adin honetatik aurrea, ja kipula nola urrinero jartzen da, nik irakurtzeko hemendik, erreak gainean jartzen dira. Nira makidoiak esaten dau lektura de ingle. Bai, holan, distantzira. Gure kuadria nolan gauz, batzuk segun WhatsAppak eta irakurtzeko, betaurreko atatzen dituzte, eta... Bueno, hortaz igual, ingeike berba, sartzarotaz. Ze errezeta hau da, esaten da Frantziako sarrena, eta, bueno, errezetaz aparte, sarrak bakit pertsonak ez dira sarrak esaten. Esaten die, helduak. Sarrak trapu da. Hori da. Baina badau pertsona bat, gainera justo frantzesa dela, izan dela pertsona helduena. Pertsona sarrena edo adintxuena. Bai. Lucille Randon, bera da, monja frantzes bat, eta oin berdan, 118 urte dauzka. Orain dibitu, munduko rekorra, 80garren hamarkadan hiltzen beste emakume frantziar bate dauka, eta honek Jean Calmetek 122 urte bete zituen, 122 urtekin hiltzan, eta nik ez dakit, gero esaten, hemen itzain esan dugu, ez? Japoniarrak eta dira bataz beste, urte gehien bizitzen direnak, baina urte gehien, eta behira Frantziako elikaduran zer dago, lehen aipatu duna. Gurina, gazta, esnekiak, bai, baina
Horre, piramidean eta ikerketa horretan kendu zituztela pila bat esan zuten. Frantziarrak behira zenbat badaude urte asko bizitzen dienak, eta agian arrazoia, gazta eta esnekiak eta jatea izango da. Izango bada, sopa hau orduan zuen dietan sardu da ikusiko zenba bizitzen garan. Hori da. Momentuz, esan doztazu orduan, nik errezetakin jarraitxuz, errezeta gaurkoa oso simplia da, beraz, ez dauka pausu asko. Alde batetik gabiz, zaldia itxen, hemen jarrikot, kendukot apur bat aparra, ez, atadaten dana... Bai, asko zikina da botatzen zuzen, beti. Hori da. Bitartian gabiz, hementxe tipula karamelizatzen, hori joan da gutxinaka egin ja, ondiokan bida dau beste ordu erditxo, eta bestaldetik nabil hemen ogixakin. Orduan, ogixa, ezadoztazu, ingotza ukazu honei sukaldari etxe besti, eta esaten zauen? Bera jartzen du horrelako labeko erretillo batean, olio sorrota bat gainetik, alde baten bakarrean. Hemen ez da ekilore olioa, baina. Ez, hemen oliba olioa, hemen ekilore olioa, han oliba olioa. Eta labean txigortu iten ditu... Olixo apurtxo bat botakotza orduan. Hori. Gure sukaldarixak esaten daben bezala. Akixenak, gero ni bakik, etxe bestek gure programako ideiak eta hartzen dituela, berak euskal errezetak egiteko. Gero esango dau, zelan itzen daulan bakalau klub ranero bat, gero txorien ikusiko da hori kasiko. Hemen agertzen da ez dakina, rubi jokalaria ez hau, korrikalaria ez da, kirolaria ni bezala da pita. Hori da. Beraz, guz egitxuan gatoz, honek denboratxua bier dau, honek bebai ordu erditxo, eta ogi txigortua izango da 10 minutu 180 gradutara. Bitxu, ze kolore daukaen, ja tipulak, Biteli, nik oin bertan hori ogia, kipula horrekin gainean, da gazta pixkadatekin... Ja ez da bier sopia itxia. Ez da bier sopaik ez ezer. Horrekin pintxo moduan, zoragarri. Eta honei, ez pentsau hau, trampa da nik soja saltza bota dutzagun nahi, hau, denbora bakarra da, sekretu bakarra, denbori da. Eta soja saltza botatza dola geratzen da. Hombre, hain urre kolori igual marroixka geratuko da geixau. Baina, jendeak truko horrek eta itxo. Bai. Hola, gatza, badago jende pila bat, gatza erabili beharrean, soja saltzakin lan iten duela, eta azkenean, soja saltzak gatz pila bat dauka, eta aukeretako da, noski. Hori daztatzea garrantzitsua da, dena zapore ondo da. Bai, gero gazta jarrikotza gainetik birrintzerakoan, eta hau da, gazta emmental gazta. Aldo zuen jarri, tradizionala izaten da gruyer edo emmental gazta jartzia, ze oso, frantziako edi, errezeta angua da, eta gero urtzerakoan bebai oso ondo urtzen dauen. Emmentala, Filipek emmentala erabiltzen du baita. Bai, bere errezetan aipatzen du, berak emmentala erabiltzen duela. Hau da Filipen errezeta bebai. Filipen errezeta, ia. Zabaitzen, azkenean, ogixak bebai kasu indotzau. Jarraitzen ari gara, venga. Hori da. Orduan, hau, sopa badanez, ingo dana da, apur bat loditu. Orduan, botakotza hau, irina, eta hau joango gara apurtxo bat txigortzen. Azkenean, bexamel bat izango basan moruan kroketa batzuk eitzeko. Ez da dain bier da, ez gordinik jan, ez ontxe bota saldia, ez irina erretzen utzi. Orduan, apurtxo bat txigortu, pare bat minutu. Teknikoki, hau deitzen da, belute bat. Belute bat, azkenean, barazkiekin, egindako horrelako krema lodi bat izango zen belutea deitu aldeko. Eta saldakin loditzen dana, ez? Esniakin izango basan, izango zen bexamela, eta saldakin belutea. Bai, honek beti, gorputza, noski emango diola, zaporia ez dio ezer aldatzen, eta horrek kausak ez, irinakin, zeliakoak nahi izan ezkeroan lodi aldera erabili, hartu almidoia erabili alduzue, berdin hartu almidoia botatzen duzue, eta listo. Lehen, monjataz hitz egiten ari izan garela, lehenunean hau ginen aipatzen nola, gaur egun, 12 abade egotetik, abade bat egotera, jaisten ari dela, eta, horre, lehenunean debate polit bat entzun nuen irratian, da horre esaten zuten. Txoien, moztin bizut, apurtxo bat geixo bakarrik, patxarra eta ardo txurixa. Ez baduzue patxarrik aukitzen bebai, ardo txurixa eta nik apurtxo bat botakotzez, ez to nahi beza zapore haundirik, beraz, erdixa eta erdixa. Hori, eitzeiten egon ziela, eta nola, gero eta abade gutxio dauden, elizkizunak kentzen nahi diren, eta hor, esatez zuten, elizak ere pixkat moldatu, aldatu beharko zen, eta garaietara egokitu beharko ziren, eta emakumei agian utzi beharko liekete sartzen, ze
bueno, Ez dauko inungo biharrik, utzi gulasa, baina badaude, aizu, baina badaude, Bai. egia da sinestunen artean, asko gehiengo handi bat emakumea direla gizonezkoak baino. Bueno, utzia bade izaten emakumei baita, ero aldatu zaitezte zuek ere pixka bat, ez? Da, bueno, hortik, ez? Hemen monjatxo hau bezala, ez? 118 urte, eta horre gongo zan, mesa moten noen dik. Hori da, beste erlijio batzutan eta pasatzen da, baina katolizismoan azkenean monjek eta beste lan batzutan ari die, zenbake. Beste harin batzutan, azkenean gozo gintzan, klasiak emoten, beste gauza batzutan. Ontxe gehitxuko zauia, Saldia. Oi asko salda, da, joango gara hau, gutxinaka, itxen, eta loditzen. Berez, hau ja, jateko moruen egongo zan 5 minututan. Baina gero zuk hori da, aragibolak itxaitxuzun bezala da hori saltza, ez? Usten bozu 5-10 minutu, janseike. Usten bozu 10 minutu, janseike bai haueto. Usten bozu 20-30 minutu, askoz be zapore gehiago aukiko dago, ez? Orduan hau, eta lehen esan dutzu eguna, hemen zaldia daukagu, baina lehen inditzugun oi asko izterrak bebai, aragisa aldozu atara, desegin, eta honei bota hori esan Filip Etxebesten erresti izango, baina... Baina, dana berdin ez duen behar. Bitartian joango naz, gazta mosten, apurtxo bat birrintzen, tostadan gainen jarteko, gero dana labera sartzeko, eta hori. Monjena bai, ez dakit horrek ingo zaben kirola, elikadura ona, sozializatzia, horrek omen die, bizitza luze eta oparo baten sekretuak. Ez dakit egisa izango den edo ez. Ez da, nik argi daukadana da, batzu esatu, urte asko bizi, nik asko bizi baino nik uste kalitatea dela. Nik ez, luze baino nik uste gehiago garrantzitsua dela, nola bizitzen, ez? Bizitzea, ez dakit, emakume hau nola da, ez? Agian oso ondo da, egunero bere bueltatxo ematen du, baratzean ibiltzen da, ero mesata da juten da. Baina gotean bazara, azkenengo zure 10 urtea, gero, ohe batean etzan da. Eta zu ezarela bizi, eta ondoko ez dizuela usten, nik hori ni beti esan, ni ikusten man egun baten nola, txurrakin eman, eta fuera, Ni beti esatu, ni helduko naiz azkenengo egunetara hori, derrapatzen kotxiakin, deskatxarrauta golpeakin toki guztietan, eta dena eman da esaten dana, ez? Ni uste dut kalidadea dela garrantzitsua, hor, biziraun dautearen, ez? Horre ez dakit, ero pastillekin, ero hor, ni enuke nahi hori, ni nahiko nuke ondo egote. Baina adin bat eltzen danean, ez? Bai, noski, adin batera arte, ni nahi dut, 1 urtera arte, ondo oin arte bizela, mendian ibiltzen, korrika bizikletan, saltuak eta hola emailen, ondo jaten, lagunekin da geratzen, eta gero 105 urtetik aurrera, ja, lasai, baina, eta 108ekin, ja, venga, txurra. Horregatik esate dutzu, ze askok eta, rock izar askok eta esaten dago, bizi oso intensidade haundiz, eta 27 urtekin hil. Hori, hil gazte eta utzi olako gorpuz politxoat, baina nik uste dut hori filosofia ez dela. Ez da besta oso... Ez da kantidade eta kalidade gauza baten gauzia da oreka bat aukitzea bizitzan, ez? Eta ez dakit. Niko nahi gauza asko dauzkatitxeko patre bizitza hontan, bakoitza bere helburuak ero jarriko ditu. Nik gauza pila bat dauzkat, toki pila bat ezautzeko, jende pila bat, errezeta pila bat egiteko. Bereziki hori, errezeta pila bat egiteko. Bai, eta dastatzeko. Gure julen txokemen, Gidoi Larixak, komentatze dozku edo galdetze dozku Gidoian, zenbat urte biziko zaretela uste dozue. Eske hori galderi bai, zabala da, Nik ez dakit, horre esaten da, gero eta gehiago biziko, nik horren duda daukat, Segia da, emakume honen garaikoak eta, horrek garbi jan izan dute, osasuntzu, guk, hain osasuntzu ez dugu jan. Ez. Ultraprozesatu asko. Janari prozesatu pila bat eta mundua ez dago horren garbi, haizea eta ez dago horren garbi, ja esate dut, arraina jatea du eta ez da izan bat berun eta jango duzuen ez da izan. Orduan nik duda daukat, horren beste urte biziko garen gure sasoikoak eta hortik hemendik aurrerakoak. Orduan nik uste gure helduak eta hori bai izango direla urte batzuk eta hartuko dituztenak eta hori, baina atzetik guazenak, ez dakit, igual medikuntzaren aurrerapenei esker, bagian bai, baina ez daramagun bizi moduakin eta ez dakit, Ez dakit, nik uste dut, nik pentsatzen dut,
Bai. Naixa dut pentsatzea, gero istribu bat aukizik da hori gelditzea. Baina nik erentzia hona daukat. Nik bi birramama ezagutu ditut. Bai. Bueno, emakumin aldetik, aitzitxa bakarrik bat. Baina bi birramama, bi amamak, bebai, eta amama Juanita hor bizi da 92 urtekin, da bakarri bizi da, berak kosinatzen dago egunero, garbitzen dago etxia, eta itzen daudana, eta oso independientea da. Beraz, hori da bizitzen. Amama Juanita amama terei ataraten banaz, eta nire birramamei, oso ondo eta luze biziko naz. Beraz, espero dut, behintzat, bueno, hori guztia erentzia bezala. Bizi erdirako ja banoa, aurki ja bizi erdia gastatuta izango dut. Ai, mutil, baina ez esan hori. Bueno, beste erdia duka bizitzeko, baku zenbat gauza bizi izan dituan orain arte, Patrizia. Hori egisa da. Zenbat gauza, bueno, beste horren erdia egiten baitute, posik egon gara, ne? Bai, hori egisa da. Bueno, zelan doa errezeta, Patrizia? Ba, betxo, gazta, birrinduta, jarri dut hemen ogixan gainean. Eta hau bakarrik faltoa dana da, hau hemen jarriko, hau apur bat garbitxukot, eta ontxe, gure sopa jarriko olako ontzi batzutan, begiratu etxien dauko zuen ontzixak laban sartzekoak diela. Bestela, beste aukera bat emongo zuet. Bestela, sopa zerbitzatu, bestela, aldozuena dain, ogitxi gortuak gaztakin labian erre, 5 minututxo, sopa zerbitzatu ontzi batzuetan, eta hori, gero gainean azkenean, bai, hori da, eta gero sartu beharrean horrek ontziak. Gainean bixak sartu, edo beste aukera bat izango zen ontxe inbidoguna, dala, hau, ontzitan sartu, gazta gainean, eta erre 5 minutu. Gero, arrautzakin basan, gure zuzendarixak itxen dauen hau bersinua. Dastatu dagoena, bera, ez da egiten, berako zeinatzen dagoela uste zuela. Bera, dastatu da. Hemen ikusi dut olako sari bat goixien zauen, Premio Madrid Fusión Cocinero Revelación. Bai, Alberto hori emazioten. Eta pentsa, ze izango da, Javi Riverona edo Albertona? Alberto azkenengo dilista taperrak eman zioten dastatu zuten, eta olako pintxo lehiak eta batean irabazi zuen, eta zan arroz melatxua... Bai, pentsa dut bere izango zala, eta horregatxik. Ba, bueno, txantzetan gabiz. Hemen batzutan egoten da... Bueno, ba, holaxe izango da gure tipulan sopia. Hau bai, saltza baten dako, Osa, sopian jatie baino geisha besta. Hor, aragi bola batzu sartzen badugu, Patri? Hori bada, Aragi, no dauka, sukaldarin bate, liburu baten irakurri nuen, aragi bola kipula saltzan. Eta kipula saltza zan, hau. Eta zan, aragi bolak itea, albondiga, betiko itea aragi bolatzuk, eta saltza hortan. Saltza nahi izan ezko baina jartzen zuen, birrinduta ero birrindu gabe, nahi duzuen moduan aukeran. Eta, pasan. Hau jarriko, holan gainean. A ber, aukeratu, gazta geixen daukana. Eta honek bakarri bitxu, gure labian arabera izango da, ez? Baina labien izango die 5 minutu, 200 gradutara, 280 gradutara, hau erretzeko. Orduan, gu segitxuan gatoz, gero jana indiko da, ez? Ba, noski. Jene. Txon. Haukazu bestela... Bat, bueno, ingot bibidai, Bibidai, hori da. Lasai, hementxe bat, hementxe bestia, eta 3 bidain biot, zein gero, bakizu, egin ditxu dala, 2 ogitxi gorki gaztaken, eta gero batzuk utzi ditxu dala, hemen. Horre lantaldean zako, oso ondo. Merixen datzeko, ondo etorriko da. Orduan, haue bai sartuko. Zer da hori, Patri? Arrautza bat? Ui, papatien agertu da. Hala! Ze kasualitatea, arrautza galdarra estatu ba! Hori ingo zauen igual, gure sukaldari... Bai, mandiotena, bai. Sarisa irabazi dauen. Saria irabazi duena, ja. Bai, Filip Etxebesteren ikasle... Aurreratuak. Orduan, ez dakit izango zen, hemen jartia arrautza, ez? Da gero... Ez dakit galdetu inbarko diozu. Nun arrautza nun izango zen, ogiaren gainean? Bai, ogiaren gainean, dino. Ui, ama. Baina hau orduan zera, guretako edo berandako? Gure zuzendari xantzako edo guretako? Guk jateko. A ber, tingani jatzik zezaten dozkue? Guk, bai, guk, ez? Venga. Patrizia eta zeba. Vale, bai, guk. Bueno, ba. Eta besti argazkirako, oso ondo, vale. Ai, oma. Altzatik dira, bai. Emozionatu izan, Patrizia. Bueno, bai, labeak funtzionatzen duela konturatu da jendea, Eta un momentuan atara dugula, ez dala holan tramparik. Bueno, ba, hau da, nire eskularru
fashion honeikin erakutziko zuet, hau dala gure tipula sopa frantsesa, ogixakin, gaztakin eta arrautzakin. Osondo. Gero, argazkirako igual arrautza barik utziko, ez? Da, holan jango? Hori guretza, bai, ez? Hori gu jango du. Bai, gero ingotzau bat, Albertori. Bai, beste bat? Bueno, edo ez. Arrautza barik edatuko, ni gurrengo errezetarako 4 arrautza berritut, eta 4 daude hor. Patri, ez. Bueno. A ber, hau... Pues que hau zela jaten da, sebero dabil. Apurtu inbarko da. A ber, lehengonik igual sopia probatzen dut. Nik apurtu motori. Ego xua. Jo. Buah. Arrautza jariokorreko, kipula sopa. Hau da, Filipen errezetia hobetzia, Bialiko tzau, errezetia. Arrautzia kombinazioa, krematxu usten du, betxunik oin, uixatan hartu nahi dut. Honekin erreko naz dana. Bai, kontuz haua, erreko zara, Zauntxe segitzuan, zaukotzuzuk? Beraka sopia. Berakat sopia? Ba, segitzuan gatoz. Hemen abil, berakatzak zuritzen eta berakatzakin ze prestatzen da? Ba, hoxe, berakatz sopa, baratxuri sopa, edo izen polit hori aurkitu dan hortik moskor sopa. Eta nola ingo duan, ni nirera kontatuko dizuet, segia da, ni jendiakin hitz egiten da, bakoitzan modu batera egiten du, neria oso simplia da, osagaiak ikuste dituzu, hemen dauzkagun 4 osagai hauekin, eta egiten duana da, baratxuriak, trukoa, gainau da trukoa, Bai, ikusi dut zutolan, beratzen auki itxuzula, baina... Urberotan jarri ezkero, errez zuritzen dira, eta hori kantiade asko inbardu duzunean, urberotan jarri. Baitu. Orduan, baratxuriak... Eta zaporiak entzedotze? Ez, azkarriten dago. Itzi ezkero hor denbora, agian lehun dingo zuten pixka baina, keba. Nola ingo ditugun hauek? Baratxuri hauek xerratan moztu, oliba olio pixkatekin hor gorrituko ditugu, eta dantzan hasten direnean, ogia botako diu, sopako ogia xerratan moztuta. Sopako ogiari buelta batzuk, gero botako diogu piperrauz gozoa, piper mina, gero piper txorizeroa haragia, eta ondo erregozi ondoren, saldaun batekin busti, eta ordu erdiz egosten utziko du ogia pixkat puskatu, eta gero bukaeran arrautzak irabiatuko ditugu, eta arrautza horiek botako izkio gainetik, irekin aldi bat, eta badago. Hau bai dela, gauzat erreza, eta ni moskorran nik uste hau dela, ahi antzako ero ona izango zala, ero, bueno, ni herri askotan badago ohitura, parranda egunetan da hori, goizeko 7etan ero, berakaz sopia emotea da, eskaintzeko. Eta, Patri, honek egiten dizu gero, ohera juten zara, berakaz sopa on bat hartuta gero, eta hurrengo egunean esteko zu esajerik, ez ezer. Ba, ez dut ezaten bixamonantzako txarra izango dela, baina, hor goizeko 7etan, hau sartzia be, bueno, ez dakit, ninaz geixau txarrik erizalia. Zer, gozoa eskatzen zu gorputzak, holan parranda da ero? Parranda eta gero, txera joen baino lehen, niri gustatu edo ze gauza, ze ordu horreitan, ordu txikitan, dana sartzen da ondo, ez? Baina nik eixa boitxuria izan dut tortilla patata pintxoa jateko, lan tabernan baten, gozatzeko eta zabaltzen da bezenak, gero goxua bebai guztetan jat, goxua holan, horrek, croissantak, obradoretan eta horrek, bebai, zabaltzea itxuzela, goizeko 4etan, 5etan, olako lekutan, hori napolitana batzuk, eta olako gauzak goxua. Goxu aldera, bai. Hori bai. Eta beste daia txarrikera isak, kebab bat, pizza bat, eta olako gauza txarrikak. Eta ero daukazu duruna, goiza guztiak gora da berat. Baina behitu, berakat sopa bat, durum, sekula bez. Probatu. Gaur, etxera eman, eta datorren asteburuan parranda bota, izozgailuan sartu. Igual ez da botaten. Bueno. Urrenguen, botaten duten urrenguen. Gorde, izozgailuan euki. Baina ez, egia da hor, eta zuetako asko gaian, ez, zematek nik etxean, segun nor datorren parrandatik, oskailua osoikoa izaten da, atea giltzana, goizeko ordu txikitan, kran, eta ero oskailua irikitzen, krruk. Bai. Eta ero imaginatzen aztez, aber, ze taper errapatu duen, krak, lebatza jaten ari da arrautzu estatuta, Eta mikroin labea ez da entzuten, otzean. Eta esate oso, ez da txarra, Eta ero, pap, maonesa ireki du oraintxe. Joske, maonesa zehan sartzen dan. Nik ogoratzen az, udako gabetan,
nire amak itxen zauen beti, bueno, nire etxean oso ohikoa da udan itxea entzaladia rusa, errusiarra, eta nire amak aukitzen dau, hori, oskailuan, egun batzutan ez dago aukitzen beti. Baina lehen urtetan nintzenean da, zauenean entzalada errusiarra, hori zan, bueno, nire egunik goztokuena, bai, joe. Da jatenan oran, nire amak itxen zen gopor bat olan handixa beti eta nik olan, koiariakin. Beti. Bueno, oliba olio, txorrota on bat, zua igoko dugu, eta, bueno, pixkat, ez igo ez, ze ogia moztu nahi dut, orduan nahi duana da, hemen, baratxuria pixkanaka ez du nahi azkar gorritzea, eta bere zapore guztia hemen botatzea, eta hemen badaude batzuk baratxuriak osori botatzen dizkiotenak, gero hartu, zaporea manda gero jaso eta bildu egiten dituztenak, beste batzuk gorritu eta kendu egiten dutenak, zaporea, nik hor usten dute baratxuria, eta zukitxo esuna da, jan. Jan. Ez bakarrik zapori emateko. Beraka sopia da. Eta gero testuria eta esiz, eta sopa edo gehiago lan krematxua ogixakin. Krematxo, ogia hor dana txikitu iten da, eta hori gaina trukoa, nik uste hori garrantzitsua dela, ondo txikitzea ogia, eta geratzen da pureantzeko bat, olan lodia geratzen da benetan. Eta gaur egun bitu, egin zen kostatu zaiz pixkatea aurkitzea sopako ogia, zegero eta gutxia da olen, okindegi gehienek izaten zutela, eta oin egia da, eskatu inbar duzula, bai, abizatu eskero, biharko izango dugu sopako ogia. Bestela ez da, eta lehen, sopakua, izenak esaten da mozuan, sopakua, soparako ogisa da, ez? Nik ez dakit arrasaten dan bakarrik edo zuk, entzuna daukazu pistola ogisa. Pistola sopakua, bai? Bai, hori, pistola, baina... Bai, izaten da pistola, bai? Bai, baina nik Bilbon adibidez, okindegi batzutan eskatu izan dut pistola ogisa, eta ez dago ezagutzen. Hola, izen horrekin ez? Ez, uste dut izen hori ez dagoela jende asko ezagutzen. Guk osteleritzan ikasi gendun, biekin, eta gaina errezetetan, zuk irakurtzeko lan errezetak lengoak eta erabiltzen zan beti jartzen zan. Bai, pistola ogisa. Pan de pistola o sopako. Eta ez dakit segatxik izango dan pistola ogixan izena? Bitu, hori ni bestu behiratu inoz. Biharko zaiorako behiratuko, sartuko gara horre... Kontako zuegu. Leku ematen da aurkituko zeati dan hori. Hori da. Orduan zuk, hau itxen dozu juergan urten bizanen bakoitzean? Ni juerganen esateatzen. Eske urten barik. Beraka sopian egiten dugu etxean baduko itxuria egiteko, baina... Hori bai, gaixo zauzenean niri hau oso ondo zatgat. Lehen esan dugune tipul sopia ez da guztiz harina, eta hau harina izan barik, pensak nire amak bai, berakat sopa itzen dau, normalia bakitzen noiz jaten dugun. Noz? Eta ez da, igual hoitxe, zentzua dauko, Moskor sopienak. Baina jaten dugu beti urtarriak batien. Bitu, baina juergan urten barik, Baina besperari nituzu, gorputzari egurra eman diozu, janariarekin da edariarekin, eta hau bada osasuntxua benetan, Bai, eta holan itxen dugu. Baina nire itxian ez die arrautzak irabiatzen, arrautza botatzen die, holan da. Osorik, eta ero galdarreztatu bertan. Hori da. Badao, nik egin daukat hau baita, holan, Sofist eran. 2.0. Eta inaldozu platersakon batean, arrautza gorringo bat hor jarri, eta ero sopa inguruan. Eta ero arrautza apurtu, eta ahi esan, pan de pistola ontxe idazten dauzko hemendik, hauko lan karteltxo bat, pan de pistola deitzen jakon, gozia hiltzen zauelako, lan pistolakin. Bueno, ez dakit horregatik izango den, bai. Badauka zentzua. Zentzua badauka. Badauka zentzua. Bueno, ogia hemen, oin. Baina hori edo zein ogik, ez? Sopako ogia ez duzetan izan behar, aldala, besperako, hau normalean beti erabiltzen zana esan, besperako ogia, lehorra ero, ez erabiltzen, ez botatzeko, hori erabiltzen zan, ero goizean kafesinakin, ogi sopak egiteko, ero bestela, hau bezalako errezetetan. Eta sopako ogisa edo pistola ogisa bebai izaten da normalian, finaua, eta ukitzen da, kurruskarixa izaten da, ez? Bai, labia esartzen da denbora gehiago. Izaten zen, orea gaur egun iten dena da, sobrantzu dudan orearekin iten dutena da, hartuta, labia itzalita bukatu dutenean jorna, ez, lana. Labia itzali eta usten dutean denbora usean da, iten da lehorragoa da, ugia. Horregatxik aukitzen dago, ikusten badozue hor kamaran, aukitzen dago oso kolore, iluna da izaten da. Honekin buruan emonezkero? Igual pistola horregatxik ditzen dago, Broma gutxi. Pistolan beste min itxen dutzulako. Piper bina osori sartuko jo gero, ikusteko hor dauela. Piper bina barrura.
Eta oin, piperrautz gozoa. Nahi izan eskero, piperrautz mina jarri aldiozue. Koiarakada bat. Pipermina jarri duzun lako, antxe gozua, apur bat, Bai. oreka aurkitzeko. Piper txorixero koiarakada bat. Jak. Eta hau, oin, hemen pixkat erregozi. Saldarekin busti, eta itxoitea besterik ez daukagu. Ordu erdi egon behar duenek irakiten, batzuk ematen diote adaskarekin horrela ogia puskatzeko eta hori. Ze hemen bai komeni da, ogia geratu behar da dana, salda ondo zurgatu behar du eta ondo apurtuta. Hori garrantzitsua. Osa, umela geratu behar da biguna, azkenean. Hori da. Zuk esan duzuna, nolako krema... Eta salda jartzen duzu, oieskuena o aragixena? Aragizalda. Ezurrak, barazkiak, txankar pusketa bat, eta lapiko askarrean, 80 minutu. Baitu. Gehiago ez dago ematen ere etxeko denporak, hor dago, 80 minutu, eta gaz pixka bat, eta besterik ez dauka honek, Eta lehen, txankarra erabili. Bai, lasai, tipula sopi esan duzu urakin enleikela be, bai? Hau, berakat sopia urakin, igual ez da ingoso geratzen, ez? Nik beti entzun dut, barazkidero berakat sopa baten garrantzitsuena, salda hon bat izatea da. Pastillak indakua. Yes! Sakrilegio! Beraz, berakat sopian, berakatza baino, saldia da garrantzitsua. Saldia da garrantzitsua, bai, hombre. Salda hon batek perpiztu iten du pertsona. Honek hidratatu iten zaitu, minerala dauzka, dana. Eta hidratatzen gabizen honetan, urtarrian, ointxe pasadogun hilabetien ez dakizuk alkohol asko erandozun, hau moskor salda danez edo, baina berez erresuma batuen hemen alkohol maila edo, alkoholan kontsumoa geizten dabien bitartean, erresuma batuan igo itzen dabil. Orduan, azkenengo markadan sortu da Dry January izeneko ekitaldi bat edo ideia bat, eta orduan urtarria bitartean ez dabe alkoholik eraten. Urtarria guztian ez dut eraten, hile hori garbi egiten dute. Nik uste dut edango da beraz, eta bernaketa ez da behizten, berez, baina bai, esaten da edo bultzatzen da, behintzat, hainbeste sedatia. Gorputza garbitzeko erabiltzen dute. Baina horre esaten dute, gero rebote hori da datorrela, eta batzuk egiten dutena, gero doblea eraten dutela. Orduan, gin eta jan. Neurria. Hori, janin behar da neurrian, eta drin ere neurrian. Orduan, kontu da, horrelako errezetak eta egin itzazu etxean, hemen likidoa sartuko duzue, eta baita, sustantzi pila. Eta bukatzeko, arrautza, eta hau izango zen, pizto bilbotarrera erabiltzeko zerbait. Horrela. Eta hemen, plater bakar daukagu, Patri, sartu dugu hidratoa. Sartu du, barazkia, barazki moduan, tomatea, tomatea, piperra. Piper txorixerua, eta... Arrautza proteinia. Eta listo, eta hau da... Gantza apurtxo bat bai, olixua eta... Baina gantzonak, sartu dizkigu. Bai, gudot esan, hori orekatu dela. Orekatu dela, bai. Ze hona. Zuk berez, gozari moruen, moskor saldia esan duzu gozari moruen altzen dela edo, bixamonien, niretako afari hona da. Afari hona da, bai. Gero taper bat igual eramaten dute, gaur azaltzeko. Hemen, lehen bitu, salda sobratu baiatzu, saldatxo pixka bet, gaizki ez, honan pixka fina ere ondo eratza. Hemen daukazue gure berakatz, baratxuri ero moskor salda. Pipermina harrapatu dute, aurkitu dut hortik ibili da dantzan, da... Kendu duzu? Bai, kendu dut. Ez da sorpresarik egon gorduan. Ez da. Nik berriz jo ditzat, Eta honek... Zego xua. Hildako bat altzatzen du. Jo baietz. Hau da, merkea, sasoikua... Goxua, garrantzitsua. Beraz, bakizue, egintzazu etxean, eta bihar ikusi txoriene. Ondo izan,